Aurten bihar 18 urte betetzen ditu Gernikako Bakearen Museoa, bere egunean, 1988ko apirilaren 7 horretan Gernika Museo bezala zabaldu zenetik, eta gure ideia zen aurten memoria historikoaren gaia lantzea, ez da? Badakizuenez, beti lantzen ditugu bi gai edo, aldi baterako erakusketetan, bakea eta giza eskubideak, memoria eta historia, eta memoria historikoaren gaia horrela, orain arte ez genuen inoiz landu aldi baterako erakusketa batean, zelako egoeratan dagoen memoria historikoa, zer egin den, zer dagoen egiteke, eta horrezagatik gonbidatu genuen erakusketa hemen eukiteko. Pizka bat erakusketa honekin adierazten nahi dena da pizkatxo bat, zelako isiltasuna egon den hainbeste urtetan, justizia falta, impunitatea, eta zelan oraindik gaur egun ere, zenbat fosa dauden, zabaltzeke eta zenbat jende dagoen bere familiarrak edo bere senitartekoak bilatzen eta bere gorpuak topatu nahian, Nekin batera, erakusketarekin batera, bi audiovisual erakutsiko ditugu, bi dokumental oso garrantzitsu, eta bi dokumental horietan agertzen da pizka bat eta saltzen da azkenengo urteetan egin den lana.